izugarria urtekoan Jakoba Errekondorentzat izango da. Urteetan egindako komunikazio lan bikainagatik eta ikusi dugu masterclass asko eman dituzula eta ematen jarraituko duzula, ziur. Saria emateko Mikel Arregiri eskatuko diot, ona gerturatzeko, berak emango baitio Xabier Lakak bereziki sari honetarako sorturiko eskultura. Hortxe daukazu, Mikel? Eta orain gai, txalo bero batekin hartu egin dugu Karga handia duzarilean. Ixatu handizu, handikoa. Bueno, hitz bakar bat, eskerrik asko. Ez dut gustuko gaurko mundu bau, eta irauli nahi dugu, ikustea naiz ez da. Lurra laiatu, genionakin eta humoriakin ongarritu, edertasuna erein, elkarlana landatu, jakintza berlandatu, herrigintza jorratu eta bizipoza txartatu. Maitasunaren usta jasotzeko. Mundu zital honetan, gure atxazanak esango luken bezala, mundu ailupontan, maitasunaren usta jasotzeko sekta bat gara. 50 urte hauetan milaka lurtzale eta euskarazale elkartu geha, eta duela 10 urte izena eman genion bi hitz sinpleko izena. Baratzea eta bizi. Bizi baratzea. Eta gure lema armatu. Eman eta hartu. Eman eta hartzen dugu jakintza eta jantzi egiten geha. Kulturaz, bere jatorrizko, bere etimo kultibaretik jantziaz, denon jakintza osatuz. Eta hori dana leialtasunetik, gogokidetasunetik eta maitasunetik. Jatorrizko kulturaren, lurra lantzearen kulturaren, haieka morfologikoa eta haieka psikologikoa ikertzen dituen antropologiatik ez gabiltza oso urrun bizi baratzeako lurralde sare zabalean ari geran milaka lagunok. Txitxaren moun aigea ezkutun lurpian lurra aberazten. Eta nun nahi aigea. Gure lanaz eta emanaz hitz egiten da azoka guztietan, taberna eta ostatuetan, familia otorduetan, nahiko lukete besaulki eroso beluzatutako horietan dauden makina bat agintarik behataz horrela aitzia jendia. Bai, arropuzkeriaren traktoretik lurrari buruz eta euskarari buruz, kulturizazioa, ustatzea besterik ez dakarren ez jakintasunaren azila ereiten duten oik. Nahiago lukete bai. Gu gurea. Kasualitateik ez dago. Matematikoki ezinezkoa da. Ni erdi ingenierua naiz eta matematikoki kasualitateik ezin da. Lurraren matematikak ederki erakusten digu hori. Gu gurea bai, gu egiten gaituenera. Memorian edaindutako edo txertatutako hitzak, soro ipularretan mantalaren patrikatik eroitako hasieren mozkina jaso jagon eta zabaltzen, esaeratan txirikorduatutako txinparten distira berbizitzen, aldamenekoaren gandik inspirazio pizgarria fu eginez auspotzen, utopiaren lekak aletzen, Aranon eta Markinan esango luketen eran utopiaren lekak irakurtzen, eta matxino, asaldatu, aserre, azpiharmonien eragile utopia berriak asmatzen. Lurra, herria eta mundua hobetzeko. Jantzi eta jakintzatik. Gu gurera. Amaitzeko,
Nereak esan dira gure lurra, gure kulturaren lurra, eta gure hizkuntza, gure kulturaren hizkuntza. Horiei helduta gaur egun autista sentitzen naiz, ilargiei begira, ala jainena. Eta lurra etxetik datorkit, hizkuntza bezala. Baina gure garaian gazteleraz ikasi genuen, eta Josepa eta Beniton alaba gure ama Garbinek, eta Josepa eta Dionisioren seme gure aita Jesus Marizanak, garaiko lehen gau eskolara bidali gintuzten. Hain justu, gaurko saria gorazarre egiten dion Ricardo Arregik sustatutako alfabetatzei gau eskolara Usurbilen. Han joaten ginen 10 bat urteko ume mokuak, emakume eta gizaseme handien artera, ilargia atxerekin idazten zela ikastera eta desikastera. Alfabetatzearen kumea naiz. Alfabetatzearen kumea naiz. Eskerrik asko, Ricardo. Ricardo, harreman handia daka Usurbilekin, eta hemendik idea bat eman nahi diet datorren urteko sari jau antolatzen dutenei. Datorren urtean beteko dira 60 urte, Ricardo Arregi Usurbilen izugarrizko nire ustez euskeran ingurun dagon izaldetik horrena 60 urte ingoi urrunurtian. Usurliko Udarregi bertsolariai, Remigio Mendiburuk egin zion eskultura inauguratzeko egin zan egunian, Bazkala ondorenian eman zuen diskursua. 60 urte izango dira datorren urteko maiatzako itabitia. Eta bueno, 3 hitz. Bat, ekin eta aurrera. Ez itxaron. Saiatu ezin zanaz, bintzat ez damutzeko. 2, elkarrekin elkarbanatuz denon onerako. Bakarkakua bidezior estua da, leno itxarokin hitzeiten honontaz. Bakarko bide txurra motxa da. Eta 3, benetakoa izan eta jatorra ditu. Bestek diotena ez izan. Zure tonua, zure ritmoa eta zure autua. Eta bukatzeko, ni itxasua baino ikusiagoa nola naizen, txepetxa baino atuagoa eta ontxo beltza baino usaituagoa naizenez, mesedez, altxasatiezte denok eta zuti jarri. Zuek denongatik nagoni gaur multza hontan, eta zuek denona da gaurko mugarri dago. Txalo.